Atxaldeon, 6ak badia eta honekin maiatzeko osoko bilkurai emango jo basiera. Lehenengo puntua ohikoa dan bezala aurreko osoko bilkurako akta onartze izango genuke. Ez zait aktakin zerbait komentatzeko bada on. Ez ados aurre egingo dugu. Bigarren puntua ere bada hilabetero osoko bilkura ekartzen duguna, da aurreko plenotik orain egun batzuk arte mandian dekretuen berri ematea, 978 zenbakidun dekretutik 1228 zenbakidun dekretura, hau beti bezala zerrenda pasa zaizue, gai ordenakin batea, ez dakit dekretun baten inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, ez aurre egingo dugu. Hirugarren puntua pasako ga. Kasu honetan, HS03-arean behin betiko onartutako plan bereziaren aurka izan da berraztertze elegite bati erantzuna ematea da, eta Ainarak azalduko dugu. Kaixo, arratsaldeon. Lehenengo esateko berez plan berezi bat ezin dela inpugnatu, eta erantzuna erraza izan zen, hau ezin da inpugnatu eta hor gelditzea, baina ezin da inpugnatu ebazpen orokor bat dalako, azaltzeko. Baina, alan dabe guk erabaki dugu erantzutea, batez beha salpena hemen jasotzeko eta plenotik pasatzeko, eta horrela jasota gelditzeko. Orduan, elegite honetan 4 puntu agertzen ziren, lehenengoko puntuak esaten dago plan bereziak planteatzen duen eraikigarritasunak hirigintza araudia urratzen duela. Elegitean hori azaltzeko, hori aipatzeko hartzen dauena da planoa bera, eta planoan dauen markatzen dauena. Eta orduan itzen dauena da, planoa guztiz beteko balitz moduen hartu eraikigarritasuna. Baina hori ez da errealidadea. Gero horrek ez da gure esan, hor eraikigarritasun oso bat sartzen dela. Eraikigarritasuna da, eraikigarritasuna dana, plan bereziak esartzen dauena. Eta hori da zenbakia. Hortik gora ezin dain, naiz eta eremua eta marrastu aldana handixau izen. Esaten dauen bakarra plan horrek da hor kokatu behar dela, eraikigarritasun hori. Baina ez gehitu aldana. Eta, de hecho, egongo balitz bien arteko desberdintasun bat beti da idatziz gelditzen dena. Orduan, inolaz ere ez da eraikigarritasuna handitzen, hori argi gelditzeko. Bigarren puntua, be eraikinaren volumenak paisaian izango luken inpaktua aipatzen da. Hor, txostena juridikoa danez eta jasoko dan erantzuna juridikoa danez, ez dagoki hor inpaktu horretan sartzen eta horrela jasotzen da txostenean. Hirugarren puntua, txosten arkeologikoari dagokio eta, gai honetan gurut argi azaldu gauza bat. Berez, Hernanin badau 1996ko ebazpen bat, Eusko Jaurlaritzak eitzen dauena, eta ebazpen horrek ez dauz elementu jakin batzuk babesten baizik eta eremu batzuetan balizko ondare arkeologikoak egon daitezkeela identifikatzen dauz, eremu batzuetan. Orduan, udalak itzen dauena hor da, hartu babes hori eta hirigintza araudian jaso. Eta hori izan 2011an, 2011ko araudian. Orduan da, lehenengo Jaurlaritzak itzen dau, sartzen dau babes erregimen batzuk, eremu desberdinetan, eta udala gero hori jaso itzen dau bere arauetan. Kasu honetan, nabardura importante badau, porque legitean aipatzen den horma bat, eta da horma hemen konkretuki aipatzen den horma, ez dau eremu horretan sartuta. Ez dau babes balizko eremu horretan sartuta. Orduen berez, ez dau erregimen babes horren barruan. Jaurlaritzak esartzen dauena, Alan dabe, eta arduraz jokatzeko asmoz, igogaioren obra azten danien, guk ingo duguna da, txosten bat eskatu, azterketa bat, eta aldundiari bidali. Eta gero aldundiak inbarko dau, txosten bat horri erantzunez, ipintzeko neurri zuzentzaileak. Obrak zer eta zelan inbarko litzateke, horren arabera. Orden, ulertzeko Jaurlaritzak inzauen bere momentuan babesgunen katalogazio bat, horma hau ez da hor, eta lan dabe, igogaioaren obrak azten dizenean, orduen ingo dugu guk azterketa bat, aldundiari bialduko txegu eta aldundiak ingo txosten bat. Eta gero, laugarren puntua, azken puntua zen, bizilagunen parte hartzea, ez dela bermatu azaltzen da. Berez, parte hartzea aukerak egon die, hainbat momentutan, ez bakarri baten, de hecho, danetan parte hartu dozue, egon da programa aldaketa, egon da arauzuziaren aldaketa, guztietan parte hartu dozue, eta gero, aparte, honetaz aparte,
egon da beste parte hartze saio batzuk bereziki honetarako, eta hor parte hartu duzue. Kasu hauetan, eta helegitea bera egon dana, alegazioak egoteko aukera egon danien, ez da egon proiektuaren ero hor egon dan garapenaren alternatibak jasotzeko proiekturik, ero eskaintzarik, baizik eta egon dana beti planaren kontrako, ero plana bertan bera izteko azpimarratzen zen, ero eskatzen zen. Eta, bueno, hori ez da jaso hemen. Beraz, egonda, esparru bat egonda parte hartzeko, de hecho, alegazioak indozu ez, baina alegazioak inoz bezez dizen proposamenak ekartzeko, beti izen die bertan bera izteko, orduen berez, ulertzen da, bermatuta egon dela, baina ez dela behar bezala moduen erabili. Orduen, bueno, txostenak hori jasotzen dau, eta hori da bialduko dana helegitea egin dauen pertsonari, eta hori da azalpena. Eskerrik asko, Ainara, esan bezala formalki egiten dana, aurrekoan tokiko garapen batzordetik pasazan txosten edo helegite hauei erantzun juridikoa egiten dugu onartu plenoan, gero helegite aurkeztu duen pertsonari bidali ahal izateko. Honekin ronda irikiko dugu, ez dakit zerbait aipatzeko badagon, udaltalde guztik, beti bezala txikitik handira hasiko gara, Elkarrekin Podemos, Lourdes. Kaixo. A ver, nos han pedido que desestimemos unas alegaciones que no hemos leído, por lo que desconocemos si exactamente lo que pide, si contesta lo que se pide o no. Hay 4 partes, nosotras vamos a hacer referencia solamente a la parte arqueológica. La respuesta que se nos da va firmada por Aitor Iztueta y Beñat Mendiburu, que hasta donde nosotras sabemos no son arqueólogos. Se habla de un muro y en la respuesta se asegura que ese muro conecta más con los usos tradicionales de la zona, especialmente con la agricultura, que con las estructuras de defensa. A nosotras nos llama poderosamente la atención que en un plano de las obras de defensa de la Guerra Civil del 73 al 76, un plano técnico bien hecho, se hayan tomado la molestia de marcar un muro que solamente tenga una utilidad agrícola. También se dice que ese muro no está protegido, y eso es verdad. No está protegido porque nadie se ha tomado nunca la molestia de ir a estudiarlo y saber si debería tener protección o no. De aquí viene la insistencia por parte del vecindario para realizar un estudio arqueológico de la zona en profundidad, lo cual nosotras vemos muy necesario y pedimos que se haga un estudio arqueológico in situ. Eskerrik asko, Lourdes, Euskal Sozialistak, Ricardo. Arratsalde on guztioi. Yo primero una pregunta y luego en una segunda ronda ya explicaré nuestro voto. Si no he entendido mal, la concejala de Urbanismo y Medio Ambiente ha dicho que una vez se inicien las obras del ascensor se hará un estudio arqueológico. Y mi pregunta es, ¿por qué no se ha hecho ya ese estudio arqueológico y hay que esperar a las obras del ascensor? Eskerrik asko, ez dait EAJ-PNV-tik ezer esateko. Ainara, Bildutik, zuk erantzungo duzu. Bueno, Lourdes, lehenengo tamen, gure teknikariak zalantzan jartzea, pixkat harridura kartzozte. Eta txostena ez dau gure teknikariak sinatuta eurek ez di esaten da bena horrez dauela ondare arkeologikoak. Txostena Arantzadik itzen dau. Arantzadi zalantzan jartzea, hori ja beste gauza bada. Dana dela, berriro diot, Jaurlaritzak egin zauen babes maila hori, Jaurlaritzak ezartzen dauz eremuak, eta Jaurlaritzak ez dauz sartzen dau. Eta Arantzadik bain dau txosten bat honi buruz. Jarraitzeko eta bide batez, azaltzeko Ricardoren galdera, zergatik ingo da azterketa bat? Gu gure dugulako. Ez gaz behartuta hau itzeko. Ez dauelako babes maila bat. Baina arduragatik eta ikusita honek ekartzen dauen zalantzak eta guk ingo dugu gure azterketa. Baina ez gaz behartuta hau itzeko. Halen dabe, egingo dugu. Eta batez bez, zalantza danak despejetako. Bigarren ronda bat eskatu da, ez daiten Elkarrekin Podemosetik, Lourdes. Sí, si no nos pone que es de Aranzadi, pues no lo pone.
Y yo sí me he leído el informe de Aranzadi, no me los entero, pero la verdad es que tengo que decirlo, es más bien un informe histórico que arqueológico. Y la verdad esperaba otra cosa. De todos modos, lo que pedimos es que se haga un estudio in situ. Euskal Sozialistak, Ricardo. Bai, lehenik argitzea nik ez detela galdetu zergatik egiten den txosten hori, edo hausnarketa hori arkeologikoa. Baizik eta zergatik egiten den igogailuaren obra hasten denean, eta ez gaur, edo bihar. Hori da galdetu detena. Ulertzen dut, ikerketa hori egiten dugula, edo udalak egiten duela nahi duelako, ez dagoelako derrigortuta. Hori ulertzen dut. Baina nire galdera zen, zergatik egingo da, hemendikan 2 hilabetera, 3 hilabetera, urte batera, ez dakit noiz, baina zergatik ez da egiten gaur edo bihar, edo datorren astean. Eta gero beste zatia, lehen esan deten bezala. Ulertu dudanez, partaidetza saio horietan, eta gainera aurrekontutan horrela akordiora iritsi ginen, partaidetza prozesu horiek egitera, bi egin zian, eta ulertu dudanez, ez zian alternatibarik aurkeztu. Bigarrengo saio horretan, ni bertan nintzen, eta nik bertan zeuden zinegotziei helarazi nien alternatiba batzuk, edo behintzat proposamen eta galdera batzuk ingo nituela. Eta horretarako txosten bat eskatu nun, orain dela 2 hilabete eta erdi, el 12 de marzo eskatu nun. Batzordetan eskatu eta ber nola zegoen txosten hori, erantzun zait egiten ari zala, azkeneko batzordean, osteguneko batzordean erantzun zitzaidan ja eginda zegoela, baino alkateak oraindikan ez zuela sinatu eta horregatikan ez zitzaidan iritsi. Gaur egun oraindik ez dut jaso, ez dakit bidali den ala ez, baina ni errebisatu dut gaur goizean, eta barkatu, plenora etorri baino lehen gaur arratsaldean gure mail kontuak, eta ez dut ikusi, agian helarrezi da, eta ez dut ikusi. Eta txosten hori izan gabe, eta alternatiba batzuk mahai gainean jarrita, eta jakin gabe alternatiba horiek posible diran edo ez, eta nola posible diran baldin eta posible diren, gure bozka aldatuko dugu, eta jakin gabe guzti hori gaur gaurkoz ezezko bozka emango diogu, badakit erantzuna dela helegiteei bakarrikan, baino proiektu osoari gure bozka aldatuko dugu. Naiz eta esan da baitare, eta behin eta berriz izango dut, gure alderdia alde dagoela horko desarrolloa egiteko, baino ez desarrollarlo de cualquier manera. Zaitea jotak zerbait esan nahi duen. Aipatzeko txostanari dagokionez, aurrekoan teknikariek esantzun idatzita zeukala, nik sinatu zai, gaur bertan sinatuta sistemak egiten duen zen, iritsiko zaizua, baina gaur bertan sinatua dago goizean. Zaita Ainara erantzun nahi dezun? No pone que has danzadi, bueno, badakizu danzadiko dela, eskatu aldozu bai, teknikariak eskatu eskero txostenak bialtzen dutxu ez, Ero niri bebai, eta ni biltzen dutxu ez. De hecho, gaur jaionek eskatu beste txosten bat, eta gaur bertan bildutzen. Gaur eskatu eta gaur bildutzen. Zergatik ez orain, Ricardo, berez gure lehentasuna, igogaioz gabiz, guretzako obra honi dagokiona eta horrema honi dagokionari igogaioari dagokio. Eta guretzako lehentasuna, irisgarritasuna bermatzea. Eta behin obrak esleitu eta hori da gure lehentasuna, hasiko gara, azterketa hori ingo dugu. In situ, eta guretzako horregatik dela. Gero, beste eremuarekin beste dana eukin aldaben zer ikusia, horko jabeak egin beharko dabe. Gu gabiz gure eremuarena eta gure parte dana. Eremu publikoan, badazpada. Eta alternatiba aipatzen dozunean, ondo dago botatzea, jentean aurrean, alternatiba ponpoxo bat, inkluso posible izango zana, baldin eta ez dekogun eukiten kontutan, ze ondorio deko zen horrek. Bai, horregatik, baina lehenengo izaten da galdera eta gero bota. Lehenengo galdera ikusi zer dan eta suposatzen den, eta gero ikusi aber alternatiba real badan. Ez da kasua, ikusiko dozu erantzuna, baina ez da kasua. Kerek asko Ainara, bizilagun batzuk hemen zaudetela ikusita ez da, norbaitek zerbait esan nahiko luken,
Mikrofon hartu beharko zenuke aktan jasota gelditzeko eta itzultzaileak entzun ahal izateko. Izen abizenak mesedez eta norbaiten ordezkaritzan balin bazatu, zenen ordezkaritzan zato zen. Kaixo, arratsaldeon, ni Pilar Merino naiz, eta Atzieta Elizatxo eta Kaskoko bizilagunen izenean izango dut. Bizilagunak oso haserre gaude udalak etxebizitza proiektua zehar izan duen jarreraekin, batez ere ondarearen babesaren gaiarekin. Hasieratik eskatu genuen eremuaren informe arkeologiko sakona egitea. Bertako lurzaiak ez dialako inoiz aztertu pribatuak izateagatik eta ondorioz ez dute aukerarik izan katalogatuak eta babestuak izateko. Eusko Jaurlaritzari ere helarazi genion gure kezka. Bizilagunok txosten arkeologiko serio eta oso bat egiteko lehenengo interesatuak gara. Eta horrela erakutsi dugu bileretan eta prozesu guztian zehar, naiz eta herriaren ondarea babestearen betebeharra zuena izan. Abenduko osoko bilkuran aipatu genuen moduan eta aktan ikus daitekeen bezala, sekulako sorpresa izan zen txosten arkeologikoa eginda zegoela jakitea lurzaietara sartu gabe. Eta horrela azpimarratu genuen, nolatan ontzat eman zitekeen informe bat gertutik aztertu gabe zegoenean eta inongo momentuan jabei bamenik eskatu gabe. Hala ere, larriena da, udaletxetik adierazten dezutenean Arantzadik bere lana ezin izan duela egin jabeengatik baimenik ez dutelako izan, naiz eta bizilagunak baimen horren zain egon. Eta are larriagoa justifikazio gisa WhatsApp manipulatu bat erabiltzea, bide formal bat ez denean. WhatsApp horrek ez zuen ikerketa arkeologikoarekin zerikusirik, lan geologikoarekin baizik, eta denek dakigun moduan, arkeologia eta geologia ez da gauza bera. Gainera, txosten arkeologikoa behar zela jakin aurreko mezu bat izan zen. Benetan justifikatu nahi da hain gauza serioa testu ingurutik ateratako eta manipulatutako WhatsApp pertsonal batekin, ez dauka inongo zentzurik bizilagunak behin eta berriz informe arkeologikoa etengabe eskatzen egotea, ondoren sartzen ez usteko. Zergaitik ez duzuen nahi eremua ongi aztertu eta beharrezko horma katalogatu bere babes neurriarekin, zeren ongi dakizue behin makinaia sartu eta horma kautxi ondare historikoa txuntzituko da eta ez dagoela atzera bueltarik. Auzotarrok hasieratik gauzak ondo egitea besterik ez dugu eskatu, eta ikusten nahi gara gauzak presaka eta gaizki egiten nahi direla eta gainera informazioa gaizki zabaltzen. Eta ez dugu inongo arazorik WhatsApp hori hemen irakurtzeko. Eskerrik asko, ez dakit, bai, Ainara zerbait erantzuteko. Aipamen txiki bat, usteot argi izena zela oraintxe bertan, esan dugula, aztertuko dala horma hori. Hori bakarrik. Bai, eta nik igual gaian, hola Ainara Dabiako gaian zazkago orokorrian esan ez, Hernaniko udala edozein lanketa egiten duenean ere lehenengo interesatua dela lanketa serioak egiten. Hemen aipatu da, korrika eta presaka bezalako espresak erabilidia, gogorarazi nahi dut, Elizatxo eta portuko irisgarritasuna bermatzeko lanketa ez dela korrika eta presaka egiten nahi dan zerbaitu dalau, urte asko goazela, bermatu bardalako Elizatxo eta portuko bizilagunen irisgarritasuna eta kaskola igotzeko aukera, eta inundik inoa ez dela korrika eta presaka egindako lanketa urte asko guaz, zoritxarrez, alternatibak ere zailak eta erresak ez dialako, eta lanketa oso serio, profesionalen eskutik eta dituen eskutik. Eta udala ere badalen lehenengo interesatua, egon daitezken, eta ala konprobatzen baldin bada dauden ondare arkeologikoak eta babesten, eta ez balin badaude irisgarritasun hori bermatzen, eta interes publikoa dela jarduera hontan guztian priorizatzen edo lehenesten ari dana. Bai, nik uste hori udal honen arduradun bezala esatea badagoki dela. Bai. Honekin orduan bozkatzera pasako ga. Bai. HS arean behin betiko onartutako plan bereziaren aurka berraztertzea helegiteari emandako erantzunaren aldeko botuak. Barkatu, bozketan gaude, bozketa egingo dugu, hitza eskatzeko eskua altxatzea eskertuko nizueke
zer emateko, eta gero, ez dut ikusi. Bai, orduan bozketa mahai gainean utziko dugu, mikrofonoa, izena bizenak, norbaiten izenean malin bazatoz, eta norbaitek gehiago hitza eskatu nahiko balu, eskatuko nuke ordenangatik adieraztea orain ordena mantentzeko, bai. Zai beste norbaitek hitza hartuko duen, bale. Orduan, ingo deu banaka, bestela, bai, mikrofonoa, izena bizenak, eta norbaiten ordezkaritzan etorri ezkeo, zenen ordezkaritzan zatozten, bai. Nire izena Idurre da, Idurre Alfonso, eta bueno, nik nahetena da esplikatu pixkat komentatu dan gaia, nahi iritsi zaitelako esan dela ez genula utzi baimena sartzeko informe arkeologikoa egitea. Eta azaldu nahi dut hori ez dela horrela, hasieratikan interesatuak izan gehala eta egon gehala eskatzen bizilagunak behin eta berriz mesedez ondo begiratzekoi, eta promotoreak eskatuzun baimena izan zen geologo baten baimena, ez informe arkeologiko bat iteko, eta zakatarazoik irakurtzean. Jartzezun, kaixo, zuen baratzera jeisteko dauden eskailerak HS03 eremuarekin muga egiten dute. Egin behar den espaloi berriak orain dagoenak baino zabalera handiagoa edukiko du, eta eusteko pareta berri bat egin beharko da. Sondeo geoteknikoa egin genuen, baina orain betik ikusi nahi genuke geologorekin gaur egungo paretaren egoera. Pareta berria nola egin behar dugun jakiteko. Zuen baimena nahiko genuke paretaren egoera nola dagoen ikustera jeisteko, baratzera. Ikusi eta argazki pare bat atera, besterik ez. Esango didazu. Eta erantzuna izan zen, familiak ez du baimen ematen baratzera jeisteko geologarekin pareta ikustera. Ondo izan. Nik hemen esplikatu nahi detena da, inungo momentuan ez dela baimenik kendu jeisteko baratzera, eta hemen ikusten den bezala azkenian da, baimen bat iteko atzieta kaletik gure txolako azera zabaltzeko. Hor horma bat bota bardalako eta horma berri batin. Eta hor azkenian imardana da, geoloko batek bidatu behar du lurrak abera aguantatuko duen edo ez. Eta ez dakaz zer ikusirik informe arkeologiko batekin. Orduan, baimenana ez dut ulertzen. Eta gainea, nik pertsonalki adibidez, naiz, bi idatzi aurkeztu ditutu da letxean, bat ekainean, inzanean promotoriak intzunean ekainean lursaru baten sartuzun makinaria, lurra muituzun, idatzi bat sartu nun, eta sanun, mesedez, informe arkeologiko bat egokien bar da ondo eta hau ezin da onartu. Urrian beste idatzi bat sartu nun, esaten promotorian ondoko horma zegola zarzaz beteta. Eta hori ezin zala egin eta hobeto zala informe arkeologiko bat iteko dena garbi egotea. Eta abenduan esan genuen, informe arkeologikoan egenula izatea osoa, orduan ez dut ulertzen baimenarena. Ze gu izan geha hasieratikan egon ganak esaten. Eta bilera parteidetzak intzianean, Ainara eta Aitorrei komentatu nien. Horma biek garrantzia dakate, gerra karlistako hormak dia, eta horiek lehenago bidatu behar dia. Ezin da obra bat hasi, makinaria sartu, ze ez da zehoze eskarbatu behar dela ikusteko beran zer dagon. Da, horma batzu daude, makinaria sartze bada, hori botatzen duzu eta jazin da zerin. Inbar da, lehenago zehoze. Eta Eusko Jaurlaritzak ezaka katalogatua, baina ezaka katalogatua hori da arazoa. Ez daude katalogatuak eta zakate babes maila. Inbardana da, katalogatu eta babes maila bat jarri. Eta hori inbar da, obra baino lehenago. Orduan, Eskerrik asko, zuk ere hitza nahi zenun, izenak eta baten ordezkaritza malin bazato, zenen ordezkaritza mesez. Ni Inigo García naiz, bileran, biteriko bileran esanun, goize guzkin igo gaiuan, badaude hor zuaitz batzuk berezia dianak, ez jingoa bakarrik, tiloa bai, eta behidatu beharko zan, alden da gutxien zuaitzak kentzeko. Igo gaiua moitu, da gaina esan nien proposamen bat, zala, beste aldea bota igo gaiua, pasarela gaina txikigua, da zaren egoitzan, askoze gertuago eta pasarela txikiagoa izango zana. Eta harta, zuaitzak ebai, angeatuko zian, babestuta, ze Hernanitarron patrimonioa dela, ez? Hoi bakarri da. Esan genula, bakarri ez dakit. Bale, argitu da, mezu edo batzordan aipatu zana, egia da hemen aigala alegazio eta zitzaiten eta beste gai batzuk ateratzen ari dela, argitu dezu baratze eta sartu esartzaren kontua, bale? Eta azkeneko kontu honi dagokienez, kontutan euki lehen aipatu, proiektu honen redakzioa
hilabete askotako proiektu baten redakzioa dela, proposamen batekitik hasten dana eta gero datorna oso desberdinak dianak, asko jantzi dana eta asko zaindu duna naturgunea aldan eta gehien babestearena, eta udalaren ikuspegitik eta aulantzen ari dian eta ari gean denen ikuspegitik, udal talde politiko desberdinek ere ekarpenak egin ditugulako eta egin dituztelako aldan eta zuaitzik geina bertan mantentza dalako, eta noski interes berezia daukatenak eta katalogatuak daudenak babestarena. Horrek ere egiten duna da, hasieratik aipatu dute, oso proiektu komplikatua dela, terrenoa komplikatua dalako, eta baldintzak eta aukerak ere oso limitatuak dialako igogailuaren kokapenari dagokionez. Horrek egiten du proiektua hain komplikatu egitea, hainbeste atzeratu izana urteetan, eta gaur esan dezakegu, iruzbide horiek denak zaintzen ditun proiektu bat badagola. Kezkak sortzen ditula, zalantzak sortzen ditula, bai, eta hasieratik zalantza horiek azaldu dian hasierako momentutik, udaletik ari gea horiek denak argitu alizaten zalantza horiek. Gero beste bada, ados egon edo ez egon, bai, baina zalantza horiek argitzen saiatu gea, parte hartze desberdinetan, eta gaur honea ere alegazioen erantzuna ere honea ekartzea, eta alegazio hauei ere erantzutea ere horren adibide ere bada, berez formalki erantzun beharrik ere ez bazegon ere. Bai, orduan niko dena argi utzi nahi dut, beste saioetan ere argi utzi nahi izan deten bezala, bai, udalaren jarduteko modua zein ari dan izaten eta zein izango dan aurrera antzean ere, dala, interes publikoa bermatzarena, eta kasu hontan beti esan dugun bezala, portu eta Lizatxoko bizilagunen irisgarritasuna eta mugikortasuna hobetzaren, hori dalako lehentasuna. Honekin bai, orduan, lehen sentitzen dut, alderdeen erronda bukatu da, herritarra eman diegu, orduan bozkaketara pasako ga, formak mantendu behar ditugulako. Orduan, oain bai bozketara pasako ga, HS03 arean, behin betiko onartutako plan bereziaren aurka berraztertze legitearen aldeko erantzun hauen aldeko botuak, EAJ eta EH Bildu taldeenak, kontrako botuak, errepikatu ingot, iruditzen mikrofonoa itzalitan eukala? Entun da? Bai? Kaixo, arratsaldeon. Udalerekinen garbiketa kontratazioa amaitzear da, eta luzapenik ez dagokionez, ja amaitua ditugulako ja altzian urte guztiak, kontratazio espediente berria martxan jarri behar da. Horretarako, pasaren astean, antolakuntza batzordetik pasa ziren, plegu tekniko eta administratiboak. Aipatu behar da, aurreko kontratuarekin alderatuta, lizitazio prezioa nabarmen igo egin dela. Bi arrazoi nagusirengatik. Bat alde batetik langileen hitzarmenaren eguneraketa, eta bigarrenik ere udalerekin eta lokalen gehikuntza. Kontratua bi urterako da, eta beste 3 urtez luzatzeko aukerarekin. 2 urteko prezioa 4.320.000 euro ingurukoa da, eta 5 urteak kontutan hartuta, 9.000 eurotako gastu bat ekarriko leoke Hernaniko udalari. Eskerrik asko Urko, ronda irikiko dugu, zerbait esateko edo badago, ez? Zuzenean bozketara pasako gardun. Orduan, Hernaniko udalaren hainbait eraikinen garbiketa zerbitzua kontratatzeko lizitazioa abian jartzaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udal taldeena kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udal taldearenak. Hontaz, lizitazioa abian jartzea onartzen da, eta honekin prozedura guztiari hasiera emango genioke lehiaketa publikoari, lehiaketa publikoa martxan jarri eta enpresek bere eskaintzak aurkeztu ahal izateko. Hurrengo puntuak urtero egiten ditugunak dira, kontu ekonomikoekin zerikusia dutena da,
Bosgarrena berri emate bat da, barne kontroleko txostena da, kontu hartzaileak egiten duen urtero egiten duen kontrol txostena da, urteko kontuen ikuskaritza lanak egiten dira, kanpo kontrol baten bitartez, bai Hernaniko udalarenak, tokiko Ereñozu toki entitate txikiarenak eta Garbitania Zero Zabor sozietatearenak, azken hau udalari atxikita dagolako. Orduan, egiten da, barne kontrol txosten hortan guztian, laburpen bat eta ondorio batzuk aipatuko ditut, txosten potoloa dalako eta antolakuntza batzordean kontu hartzaileak berak azaldu zigulako, bai. Aipatzen duna da, ikuskaritzan, gure kontuen, Hernaniko udalaren kontuan egiten den ikuskaritzan eta fiskalizazioan ondorio batzuk edo jarraitzen dira, edo ateratzen dira, eta jarraipen batzuk aipatzen dira, ez? Eman beharreko pauso hauek gero ekintza, txosten hortan bertan dauden ekintza plan batean agertzen dira, nolabait ere fiskalizatzen dian kontu hauei aurre egiteko, ez? Pertsonal gastuari dagokionez, aipatzen dena da, udalaren lanpostuen zerrendan jasota egon behar dutela udalaren lanpostu guztik, hemen hau urtero agertzen den kontu bat bada, udaleko irekiteako monitoreak udalak zuzenean kontratatzeko azken ez urte askotan autoa egin izan du udalak, eta hauek lanpostuen zerrendetan ez daude jasoak, ez? Horrekin beti ere urtero ohartarazpen oharra edo izaten dugu. Gero, aipatzen da ere, udalak enpresa batzukin dituen hainbat kontratu iraungita daudela. Egia da, kontu hartzaileak kontrol txostena egin dunetik ja pauso pare bat eman diala, adibidez, oraintxo hartu dugun eraikinen garbiketan kontratua martxan jartzen dugu, beste bat ere beste lorategien eta jardinen mantenuena ere aurreko pleno batean onartu genuen, orduan, ohartarazpen horiek zituzten pare bat kontratu ja soluzionatua daude, eta gero beste batzuk daude, zerbitzu sozialekin zerikusia dutenak, eta bertako zerbitzu buruak, teknikariak, adierazidunak, eta ekintza planean jasota daudenak nola bideratuko dian. Eta gero beste bat ere, eta hau beti ateratzen dena da, hainbat kontratu txikien muga gainditu egin dela, gehien bat hornidurarekin zerikusia dutenak, eta hauek gehien bat eta herrilanekin dute zerikusiak, askotan zaila izaten dalako aurre ikustea herrilanetan tokatu daitezken konponketak edo mantentzen lanak egiteko ze hornidura eta ze material behar da. Horrek ondorioztatzen du urtearen bukaeran, igual kontratu txikiaren muga gainditu izana. Orokorrian hoi da planteatzen dena, berri emate bada, ekintza planean jasotzen dira ohartarazpen hauei aurriteko ze pauso emango dian, ez da honen inguruan zerbait aipatzeko edo badagon, zalantzarik edo badagon, ez, esan bezala berri ematea da, orduan hurrengo puntura pasako ga, urterokoa dana egiten dana dere eta dana 2025ko kontu orokorren onarpena egitea. Hemen esan ere, kontu hartzaileak aurreko antolakuntza batzordean aipatu zuela, orduan hau kontabilitate ekitaldia amaitzen den guztitan urtero egin behar deuna dela, martxoan jende aurrean jarri genula, espediente hori, eta ez dela inongo reklamaziorik izan, eta, espediente honetan jasotzen dela, udalaren egoera ekonomikoaren eta finantzarian balantzea eta egoera ekonomikoa. Orduan, esan bezala, martxoan jarri zen espedientea jende aurrean, ez da erreklamaziorik izan, eta hori onartzea ekarriko genuke honengo gaurko osoko bilkurara. Zait honen inguruan zerbait galderarik edo da aipatzeko, eta hau bozkatu egin behar dugu. Orduan, 2025ko kontu orokorraren onarpenaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Euskal Sozialistak udaltaldeak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Elkarrekin Podemos udaltaldearenak. Jarraitzen dugu ere urtean behin egiten dugun kontuekin, eta aurreko urte eragiketan likidazioekin zerikusia duna, eta legeak eskatuta ere, 7. puntuan, udal ondasunen inventarioan eguneraketa egingo genuke, eta kasu honetan, 2025ko abenduaren 31erako udalaren ondasun eta eskubideen balioa zeintzan, ez? Kasu honetan eguneratzen da, eta 2025ko abenduaren 31ko datakin, 153.941.919,73 euroko balioa duen ondasun edo obligazioak ditu Hernaniko udalak. Hau esan bezala, legez urtero eguneratu behar den kontu bat bada. Eta hau ere, bozkatu egin behar dugu. Honen inguruan ez dakit zerbait aipatzeko edo badagon, ez,
Vale, orduan, udal ondasunen inventarioaren eguneraketaren aldeko botuak, hau batez, onartzen da. 8. puntura pasako gea, gai ekonomikoekin jarraitzen dugu, eta kasu honetan kreditu gehigarrien bidezko aurrekontu aldaketa da proposatzen duguna. 2026ko aurrekontuak abenduko osoko bilkuran onartu genitun, eta abenduko osoko bilkuran aurrekontuak onartuta gero proiektua lantzen jungean enean, proiektu batzuk aurre ikusitako, baino diru ekarpen handiagoa beharko dute. Horregatikan aurrekontu hortan gehigarri edo kreditu gehigarri horiek egin behar ditugu. Batetik, lehen aipatu dugun Portu eta Lizatxoko bizilagunen irisgarritasuna hobetuko duen igogailua egiteko aurre ikusitako diruari 600.000 euroko gehikuntza bat egin behar zaio, eta hortaz partida 2.100.000 eurokoa izango litzateke, eta bigarrenik egiten dena da, ZUIP-ko aldagelak berritzeko ere proiektu bat egintzan, diru bat aurre ikusita zegon, baino proiektuan aurre ikusi dena da, edo ikusten dena da, ekarpen ekonomikoa handiagoa behar dela. Hau gaina lehiaketara atera zen, desierto gelditu zen, eta orduan teknikoek egindako kalkuluen arabera, 100.000 euro gehiago gehitzea da, inkorporatzea da proposatzen dena. Orduan, guztira, kreditu aldake gehigarriei bidezko aldaketa hau 700.000 euroko izango litzateke, bi kontzeptu horietan. Honen inguruko txostena ere kontu hartzaileak egina dauka, eta aurreko asteko antolakuntza batzordan ere azalpenak eman zizkigun. Zaitonen inguruko zalantzarik edo badagon, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo, arratsaldeon. Punto honetan eskatzen dugu, a ver si se puede votar las dos ampliaciones de crédito por separado, en vez de votar todo junto, votarlo por separado. Los 600 y los 100. Nik usten dut eragiketa bakarra dela, kontu hartzaileari begiratzen diot, eragiketa bakarra da, aldaketa bakarra da bi kontzeptutan. Osea, batera bozkatu behar dugu. Vale. Bueno, nuestro grupo, una vez que hemos analizado el informe realizado por Tomás Valenciano Estudios, consideramos lo siguiente. La complejidad de llevarlo desde donde estaba previsto ha aumentado, la modificación de la rampa actual obliga a la construcción de nuevos muros de contención, la baja resistencia del terreno obliga a aumentar el tamaño de la cimentación de la torre del ascensor. No podemos apoyar un proyecto que en poco tiempo ha cambiado de ubicación, ha subido un 40% su precio, ha pasado de ser algo ligero a una estructura mucho más voluminosa y desconocemos qué impacto visual va a tener en esa zona, ya que no se ha presentado ningún boceto. Tenemos el dibujo, el primogénito de todos. Se habla de que la propuesta definitiva haya un paso interior que conecte a Goizeguski con Andrecale. A nuestro parecer, esto rompe la almendra medieval. No se debería hacer ningún paso que altere la tipología de la almendra, aparte de que el presupuesto que aparece en el informe no compra ningún local, no está la cantidad. Habrá que ver qué es lo que dice el próximo PERCH sobre esta propuesta. Por esto, pues no podemos aprobar la modificación presupuestaria, pero estaríamos de acuerdo con la de ZUBIP. Kasko Jaione, ez daiteinarak argipen batzuk proiektuaren inguruan bintzat. Jaione mikroa mesedez, bestela inarak ezingo ditzen. Harriduraz, nire erantzunak aldaketa guztiak batzorretatik pasau die, lanketa luzea eta aldaketak zergatik emon dien azaldu die, horrez diagon galderarik, horregatik guzti hauen jasotzea, pizkat harriduraz etortzea eta ubikazioa bera ez aldatu dana pasarela, igogaioana ez aldatu da pasarela, non kokatzen den, pasarela hasieran jingoren bestaldetik zoien, eta gero EAJaren ekarpen batengatik, beste zuzenean Goizeguskira joan da. Osa, guzti hau, batzordetik pasau da, landu da, azaldu da, horregatik harriduraz proiektua daukazu, besta gauza da, ez deko zuela irude volumetriko bat ikusteko, igual ez deko zua gaitasunik holan ulertzeko, baina proiektua bera badau eta ulertzen da, zelan izango da, batez berregatik, pertsan jasota dao, berez, paso hori, habrá que ver, pertsan jasota dao, besta gauza da, pertsan momentu honetan estan baian dauela, paso hori jasota dao pertsan. Bai, berrian, esarren, berrian. Ez da nahi onartu, klaro, horregatik, sarra dalako oso sarra, orduan igogaioa esalako aurre ikusten, baina pertz berrian jasota dau, eta herritarrei azaldu jaken, zuek begon zineten bilera horretan.
Batzutan, harriduraz esaten dozuenak, udana pasau da, egon sarie bileretan, ez dozue ekarpenik egin, eta oin zalantzak ekartzera gatoz, behin da berriz, plenora eta ez batzordean, orduan, horregatik harriduraz. Bueno, Vale. sepamos de momento el PERTS. Elkarrekin Podemos, Jaione. Que sepamos el PERTS del que estamos hablando no está vigente todavía, por lo tanto nos tenemos que remontar al anterior. Ainara. Azaldu behar dut zergatik ez dau pertsa vigentea, badakizu zuek bai, baina pertsaren lanketan hau aurre ikusten zen, eta hau zuek badakizu bai. Vale, eskerrik asko, bozkatzea pasako ga, esan bezala, ezinezkoa da 2 puntutan bozkatzea, aldaketa bakarra dalako, orduan dena batea bozkatu behar dugu. Bai, kreditu gehigarrien bidezko 2026ko aurrekontu aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu eta EAJ udaltaldenak, kontrako botuak, Elkarrekin Podemos udaltaldearenak eta abstentzioak Euskal Sozialistak udaltaldearenak. Kontaz, 2026ko aurrekontu aldaketa onartu egiten da. Bai. Hurrengo 9. puntura pasako gea, kasu honetan Enerkom energia berriztagarrien komunitatean udal ordezkaritzaren izendapenaren aldaketa bat da ekartzen dauna, formalismo bada, badakizue Enerkom bada Hernanin sortutako, jaurte bandala urte batzuk sortutako energia komunitate bat, kooperatiba izaera duna eta kooperatiba hortan udalak bere partea badaukala, ez? Bere parte izanik, bazkide izanik, udalak ordezkari bat izendatu behar du. Izendapen hortan edo ordezkaritza hortan orain arte Urko Lazko zinegotzea gonda eta proposatzen duguna aldaketa egitea eta Ainara Atorra Sagasti izatea udalaren ordezkaria Enerkomen batzar horretan. Bai. Honen inguruko zerbait, ronderiko gau, beste alderdik ez badute, EAJak. Mikel? Bueno, guak abstenitu ingo gara, puntu honetan, energia berriztagarrietan sinesten dugu, eta tokiko komunitateetan ere sinisten dugu, energia berriztagarri hauek bultzatzeko, baina ez dugu sinisten Hernani burujabeen baitan egotea, horrelako tokiko komunitateak. Orduan abstenitu egingo gara. Eskerrik asko, ez daki Ainara zerbait aipatzeko, zu izango zara ordezkarien aurrea. Bai, justo komunitate energetikoaren rekorridoa, lanketa, zalantzan jartzea eta bakarrik lotzea Hernani burujaberekin, dekomunean hitzarmen bat, hemen onartuta, hitzarmen bat gure teilatu guztiak eta gure energia berriztagarriak Enerkomekin lantzeko, pizkatarraro itzen da. EAJ, Mikel. Bai, noski, baina ez du egon beharrik Hernani burujabe konglomeratu horren barruan. Egon daiteke, komunitate bat, hortik kanpo, edo agian egon ditezke bi energi berriztagarri komunitateak. Orduan, ez dute batak besteak zer ikusirik. Noski gu alde gaude tokiko komunitateetan, batez ere energia munduan, agian beste arlotan ere, baina ez Hernani burujabeen baitan egotea. Nik uste dut ulertzen. Enerkomek Hernani burujabeen parte hartzen dago. Ez da konglomeratu baten parte hartzen dago, energia komunitate bat da moduan, eta beste bat sortuko bazan, eta gureko balu, parte hartu aldau Hernani burujabeen. Ez da konglomeratu baten parte da, komunitate batek herritarrekin proiektuak egiteko parte hartzen duen eredua da. Eta gu hor kasu horretan gu bebai gaude, udalak parte hartzen daulak. Eta kasu honetan gainera udala bazkide dalako. Proiektuak bultzatzeko eredu bada eta ez konglomeratu bat bazpa. Ados, horrekin bozkatzera pasako da, Enerkom energia berriztagarrien komunitatean udal ordezkaritzaren izendapenaren aldeko botuak. Berriz ere uste berdina pasatzeitela mikroa ez detela piztu. Berriz hasiko naiz, 10. puntuan Hernaniko udaleko 2026ko
lanpostuen zerrendan eta plantilla organikoaren aldaketan proposamena onartzea izango litzateke. Hau ere, aurreko abenduan 2026-ako lanpostuen zerrenda onartu genuen, baina hor egokitzapenak egiten guaz, eta hainbat aldaketa dakarzkigu. Batetik, postu berri bat sortzea proposatzen dugu, herrilanen sailean, igeltxero ofizial postu berri bat sortzarena. Bestetik, hainbat postu amortizatzea proposatzen dugu, dakarkigu. Hauek gehien bat ez da postua gutxitza, baizik eta jubilatu diren langileen postuak dira, eta hauek jubilatu aurretikan lan horiek kubritzeko beste postu batzuk sortuak ditugu aurretikan gaur egungo behar eta hobeto egokitzan dianak. Horrek ez du esan, esan bezala, postu hauek kentzen dianik ordezkatu gabe aurretikan dauzkagulako, ez? Zerbitzu publikotako urretargi arduraduna, sail bereko eginkizunan hitzetako ofiziala, sail bereko peoia, euskaltegiko administraria, zerbitzu sozialetako administraria, eta antolakuntza eta pertsonal saileko administrariaren kasua lirateke hau. Esan bezala, postu hauetan edo jardun hauek edo funtzio hauek betetzeko badaude sortuak jada postuak eta gaur egungo beharretara hobeto egokituak. Eta gero azkenik ere badago aldaketa formalki egin behar dena hainbat postutako hizkuntza eskakizunetan, eta kasu honetan kultur dinamizatzailearen, liburutegiko arduradunaren eta liburutegiko laguntzaileen postuetan litzateke hizkuntza eskakizun aldaketa. Ez dakit ere antolakuntza eta pertsonal batzordean honen berri eman genuen, azalpenak teknikariak eman zitun, ronda irikiko dugu, Euskal Sozialistak, Ricardo. Gu abstenitu egingo gara, zeren eta hizkuntza eskakizunetan, ulergarria ikusi genezake liburutegiko arduraduna eta laguntzailea ze bia edo ze bata eskatzea, baina kirol saileko dinamizatzaileari ze bia eskatzea bai irakurmenean, bai idazmenean, entzumenean eta mintzamenean agian gehiagizkoa ikusten dugulako. Hauetan guztietan uste batzorden ere aipatu genula, hizkuntza eskakizuna jartzen dian postu bakoitzean ere txostena jaurlaritzari hizkuntza politikako sailburu ordetzari eskatzen zaio, proposamena egiten zaio, eta arek ere hizkuntza politikako sailburu ordetzak berak ere ontzat eman du, jakitearren, ala, bai. Badakit, Eusko Jaurlaritza ontzat eman du, baina Eusko Jaurlaritzan naiz eta esan da, gu ez dugu agian hain beharrezkoa ikusten, agian ze batekin nahikoa izango litzake. Ados, azalpena ematea bat izan eta prozedura azaltzatik nola izaten den. Honekin orduan, ez dakit beste norbaitek zerbait aipatzeko, ez? Hernaniko udaleko 2026ko lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoaren aldaketaren aldeko botuak, EH Bildu, EAJ eta Elkarrekin Podemos udaltaldeak, kontrako botuak, ez dago kontrako boturik, eta abstentzioak Euskal Sozialistak udaltaldearena. Hontaz, lanpostuen zerrendaren aldaketa onartuta gelditzen da. 11. puntura pasako ga, Hernaniko klima eta energia plan integralari dagokiona da, honi behin betiko onarpena eta hau ere Ainarak azalduko dugu. Hernaniko eta klima eta energia plan integratua ekartzen dugu, behin-behinekoa pasatu zanetik egon da jende aurrean, ez da alegaziorik egon, beraz ekartzen dugu aldaketa barik. Pixkatxoa gogoratzeko, eta importantea alako, azpimartza ez dela gaur hasten den lanketa bat, azken urtetako lanketan emaitza jasotzen dago, energia, klima, mugikortasuna edo dakinen arloan Hernanik egindako bide oso bat dago atzean. Hau da, egindako urrats askoren batuketa bada, eta horri dagokio ematea behar dagoen garrantzia. Planak alde batetik legeak eskatzen dozkuzen bete barra jasotzen dauz, baina beste alde batetik haratago doie. Hernaniko errealitateari erantzuten dutze. Badakigu emisioak jaisten da bizela, baina baita erronka nagusian onda zen. Garraioa eta industria dela emisio gehien sortzen darien egiturak. Horren aurrien, 2030erako helburu argiak ezartzen die plan honetan. Kontsuma murriztea, berriztagarriak handitzea eta emisioak nabarmen gutxitzea. Eta hori guztia ekintza plan zehatz baten bidez, sektore guztietan eragiten duena. Gainera, planak argi uzten du, trantsizioa ez dela soilik teknikoa, baizik eta sozial ere badala, eta pobrezia energetikoa, kolektibo zaurgarriak eta genero ikuspegia ere kontutan hartzen dugu.
Honekin batera, beste pozu bat emoteko presgaz. Hernani alkaten itunara atxikitzeko moduan dago. Eta ez bakarrik formalki, baizik eta edukiz, ez? Plana badaukagu, diagnostikoa ina dau, eta helburuak esarrita da. Zau da, etxeko lanak indadeko goz. Hone gainera, aukera moten dozku, Europa mailako sare baten kokatzeko, baliabide gehiago lortzeko, eta betez trantsizioko sozialean aurrera egiten jarraitzeko. Beraz, ekartzen dauna da, plana behin betiko onartzea, eta alkaten itunera atxikitzea formalizatzea. Eskerrik asko Ainara, ez daitu honen inguruan zerbait aipatzeko badagon, ez, zuzenean bozketara pasako ga, ordun. Hernaniko klima eta energia plan integralari behin betiko onarpena ematearen aldeko botuak, hau batez, onartzen da. 12. puntura pasako ga, kasu honetan Hernaniko Arraun Elkartearen aldeko diru laguntza zuzena onartzea da, eta hau Asierrek azalduko dugu. Eixo, Atxaldeon. Urtea dira, Hernaniko Arraun Elkartea martxan dela. Udalare beraiekin elkarlanen egon dena urte askotan, baina bazan garaia lankidetza hori pixa formalizatzeko, eta ondorioz, lankidetza sinatzea dagokigu urrengo gunetan, arraunketa sustatzea izango du xede, hortarako, sustapen honetan hainbat gastu sortuko die, orain arte erabiltzen zuen lokal hori bera erabiltzeko aukera ere bai jarrait mai gainean dago, eta hori pixat diruz ere laguntzea badagokigulako, diru laguntza zuzen bat onartzea eskatzen dugu gaur hemen, 3.500 euroko diru laguntza bat izango da, urrengo 4 urtetan egingo genukena, bai, urtero 3.500 euro jarrita, esan urtero aurre ikusteko aukera badagoela hitzarmen hau, eta gaur eskatzen duguna hemen diru laguntza zuzen hori onartzea, behar den partidetan aurrekontuetan aldaketak egitea, eta espediente agenda aurren jartzea urrengo 15 egunetan aldaketarik egingo bazaio bertan aukera hori emateko, bai? Horixe. Eskerrik asko Asier, eta honen inguruan zerbait aipatzeko badaon, ez bozkatzera pasako gaur du. Hernaniko Arraun Elkartearen aldeko diru laguntza zuzena onartzearen aldeko botuak, hau batez onartzen da. Eta honekin, azken puntura pasako ga, galde eskaeretara, ez da galde eskaerarik badagon, txikitik handira ingo dugu, Elkarrekin Podemos, Jaione. Bai, kaixo. Marcatu. Como ha dicho Ainara, hoy a la mañana hemos recibido un informe vamos a decir, de cómo se ha protegido con mayor diámetro al ginkgo biloba. Pero en las conclusiones que hace la empresa que hace las mediciones mediante georradares, ha observado la existencia de unas raíces de hasta prácticamente un muro que delimita la propiedad de la parcela colindante, lo que supone una extensión de más de 20 metros. Pese a ello, en dicha parcela ya se han realizado labores de excavación posteriores al ejemplar del estudio y lo que concluye es que muy probablemente ya que estos trabajos ya hayan dañado el sistema radicular. En el otro párrafo empieza que en la zona pavimentada es más complicado conocer la extensión del sistema radiocular del ejemplar, ya que al existir tantos árboles de alto porte es imposible detectar cuál pertenece a cada uno. Además, complica la identificación, la posible existencia de cableado o tuberías de servicios. Lo que sí es seguro es que las raíces encontradas en tramos más superficiales podrían sufrir daños durante las labores de demolición del pavimento. Queremos preguntar, que ya nos lo están avisando en las conclusiones de un informe, entonces quisiera saber qué es lo que vamos a hacer. Ainara, zu erantzungo duzuz. Honek aipatzen duzu moduen, abisa bitzen dozkoe, abisa bitzen dozkoe, eta horrekin bebai neurri batzuk esartzen da. Eta hori da, Igoaionen proiektuan esarri dan neurri horrek. Babesgunea handitu, eta edozein aktuazio ditzen dena, jingoaren azterketakin jarraitu. Osea, eurekin dabe hau, eta horregatik aldatu zen, eta eraldatu zen asko Igoaionen proiektua. Jingoari hasierako babesa diametro askoz txikiago zen, eta honekin diametroa 40 metrotara handitzen da. Orden, berez neurri zuzentzaileak eskatzen da, eta neurri zuzentzaile horrek die jasotzen dizenak proiektuen. Eskerrik asko, EAJ, Mikel. Bai, 3. puntura pasako naiz berriro. Lehen ezin izan duet... Mikel, barkatu,
Segundu bat emango izut, hitza emango izut, baina uste formalismoak ere zaindu egin behar ditugula pleno hontan, Nik ronda irikietenean udal talde politiko guztientzako esan diazuetzen nula hitzik nahi. Eta gai hori tratatuta dago. Berriz, emango dut hitza, baina eskatuko nuke osoko bilkurako funtzionamenduari mantentzea errespetua eta behar dian turnoak erabiltza hitz egiteko, bai? Oain daukazu hitza. Bai, barkatu, baina usten dut hainbat interbentzio direla, hainbat gauz esan direla, eta hasieran asmorik ez neukana esateko, gero esan nahi nuen. Nik uste hainbat gauz berri esango nuke esan direla, edo hain argiak ez direnak. Diot, informe arkeologiko berriaren inguruan. Batzordean esan zen, nik ulertu nuen, guk ulertu genuen, Foru Aldundiari eskatuko zaiola ondare sailari txosten bat. Eta gaur, nik hori daukat abundatuta, eta gaur ere aipatu dezu. Ainarak aipatu du hori. Eta gero aipatu da, hasiera izketan, informe arkeologiko berri bat egingo dela. Nik uste bi gauz ezberdina diela, bat da txostena, azalpenak eskatzen ari naiz, besterik ez. Eta galdera izango izateke zehatza, ia, informe arkeologiko berri hori, egingo dan berri hori, Arantzadik egingo dun, edo zenork egingo dun. Oen, igogailuaren hormak eta babes hormak eta egiterakoan, oinarrien boga, hor kokapen hortan daude. Orduan, aipatu den horma vertikal edo goitik bera doan normaren inguruan da. Orduan, argibideak azalpen eskatzen dut bakarriko eskatzen dugu. Argi geratu dadila zer egingo dan, noiz egingo dan, eta harren ondorioak izan daiteke horma hori babestea iristea. Eta orduan, pentsatzen dut, ez dakit kokapen zehatza hoen ez dakat buruan, baina uste oinarrien, igogailuaren oinarrian kokapena nahiko gertu dagola horma horren gertu. Eta orduan, horren oinarri berriak edo aurrekontua igo duten oinarri sendoago horiek, baita izango dute erakina horma horretan. Orduan, argitu zer informe arkeologiko nork egingo dun, zer dan egingo dena. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mikel, Ainara. Pentsatu lehen oso argi gelditu dela, berriro azalduko dut. Berez, jaurlaritzak esartzen dau babes eremu batzuk. Horma hau ez dau babes eremu horretan. Beraz, guk Arantzadiri eskatutako txostenak, ez da informe arkeologiko bat, da txosten bat eta erabiltzen dau jaurlaritzak esaten dauena, bere txostena egiteko. Horrek ez da gure esan, naiz eta horma horrek ez dekon babesik, guk ez dugula eingo azterketarik. Guk obrak azteko diesenien, azterketa bat eskatuko dugu. Nork ingo daben? Pues ez dugu erabaki, baina Arantzadirekin susmoak baldin badaz, zuek aipatu behar badozue besteren bat, baina ez dau esarretan norkingo daben hori. Ezagutzen badozue, Arantzadiz besteren bat, baina Arantzadirekin nik desde luego esteko zalantzarik. Orduan, txosten hori, informe arkeologiko hori, Aldundira bialtzen da. Eta Aldundiak egin behar dau txosten bat, horrekiko. Hori, informean Aldundiari, eta gero Aldundiak egin behar dau txosten bat. Eta txosten bat jasotzen da, proiektua egin behar dauen, proiektua garatzen dauen horrek, hor jasoko dauz, beharreko neurri zuzentzaileak, ero dana alakoe. Ero, esaten bada hor dauela zehozer arkeologikoa babestu behar dana, orduen gelditu beharko da dana. Baina, printzipioz ez dagoenez, hor esango da, bale? Ulertu da? Bai. Ados, honekin orduan osoko... Bale, Elkarrekin Podemos gaurko zaila izaten ari da, ni saiatzen naiz ordenak eta mantentzen, irizpide objektiboak mantentzen, baina dena puskatzea zue. Elkarrekin Podemos, Jaione. A ver, cuando estaba yo diciendo que ya hubo una excavación anterior a la emisión de este informe,
Hubo una excavadora ahí moviendo tierras y es la que dañó parte de las raíces del ginkgo. Además, tiró un muro también. Entonces, esa excavadora pidió permiso al ayuntamiento, se metió así a lo loco. ¿Cómo fue el proceso? ¿Lo sabéis? Eso ya era un año y pico. Hori galdetuko dugu, danala hau batzorretan galdetu duzue, eta erantzungo zaizue, dinonik nik galdetuko dugu teknikari, aber baimen hori eskatu dan. Beti ere gogorarazi, edozein zinegotzi kargu publikok Hernaniko udaleko teknikariekin bilerak eukitzeko eta informazio eskatzeko aukera badaukazuela. Esanet, plenora itxorin gabe, guk azkenean datu horiek guztiak ez dauzkagu, baino zuzenean ere teknikariari galdetzeko aukera. Herritarrek hitza hartu, 3, gai berera bueltatzeko izango da? Bale, eskertuko nizueke mantentzagatik, bale? Orduan, orden hontan jongo ga, bale? Aurretik atza egingo dugu, bai? Berriz, aktan gordeta gelditu dadin izena bizenak eta norbaiten horrezkaritzan bali mazatez. Inigo Garzia, da beha esaten duna, ez? Baimen eman zioten, Aitorrek esan zuen, udaletxoeko abokatua, zantzun baimanea zeukatela desbrozea egiteko. Da berez hor satruzan makinaria ondia, da egun baten, zuaitz guzti bota zituen, da dena arrasatu intzun, egun berian. Da nire esan nion, hori ez da desbrozatzea. Da nien jakinen nuke, ze kalteo, ze udaletxeak, ze nola kontrolatuko duen, ez? Aurrerantzean, egiten diran gauz, ez diren gauz baimenduta, nola egiten duten, ez? Egiten baldin baituzte, nola udaletxeak, inbeharko, zaindu, jun, behidatu, baina hor sartu zen, gaina jingon azpin, eremuan kopan azpitik, argazki daude eta dena ateatakok eta gainetik pasatzea. Horrengoa, denak bat egingo ditugu. Bueno, nik berriz aipatuko dut, azkenean garrantzitsuna dela, naiz da katalogatua eta babes neurririk ez izan udalak, inbarduna da, beharra dela ikustea, osea, bai edo bai hor katalogatu eta babes neurri bat ikusitzen dan. Eta babes neurria bajo alima da, aurrea, baino obrak hasi baino lehenuo, katalogatu eta babes neurri bat ezarri. Eta gero, bilera partaidetzan inguruan, nik herritar bezala, esan nahi dut, bilera partaidetzan, adibidez guk esan genuen, ezakala logikarik proiektua onartu eta gero bilera partaidetza egin. Eta, inpaktuan inguruan da hori dena, itzingo zen. Eta askotan komentatu duzute, ez dagoela beste modurik, teknikoki bidatu dela eta ezin dela beste modu bat eragin, altuerak eta hoi, eta bilera partaidetzara emango ziala. Eta nik adibidez, ez nuen entzun ezer, horrela eta horrela ezin da egin, eta gero volumetriko bat bai eskatu zen, eta izan zen volumetriko bat ez dagoela ez da planean, zan transparentea ezala ikusten. Orduan, transparentzia gehiago eta informazioa beste modu batera ematea. Eta bilera partaidetza, nik bespero nun beste modu batera izango zala. Eta izan zen, zeo zer dakazue proposatzeko? Badakizue ez gehala arkitektuak, guk herritar bezala ez dugu kontratatuko arkitektu bat, proiektu bat egiteko, orduan, udal bezala nik espero nun, teknikariekin egiten dugu eta horrela ezin da arrazoitu eta gero aparte, egon zian proposamenak, hoien erantzun euki behintzat. Ados, eskerrik asko. Atzean ere hitza eskatu dute. Ez da gai berdinak indan, berriz ere 3. puntura lortzen gehan, lotzeotegan, edo beste, bale. Ez, Maria Jazpiolea Polaza, aurreko informazioa jasotzearen epeen ingurukoa da nire galdera. Gaur onartu da aurreko osoko bilkuraren akta. Eta aurreko hilabeteko, apirileko aktan, onartu ziren beste 03 Kanpozabal inguruko alegazioen erantzunak, eta ulertzen dut gaur ja hori ja itxita gelditzen dira. Nire galdera da alegazioei erantzuna, alegazioa eskatutako horiek, egindako horiek, noiz jasoko dugu, ze epe dago aurre ikusita baldin badago.
bai, erantzuna jasotzeko norbanakook. Bai, eta berdin tokiko bileran akta eta ere eskatu nun, eta ia hoiek jasotzeko eperik aurre ikusten den ala ez. Ez da erantzuten ze petan dan, baino idazkariari begiratzen diot erantzuteko buruarekin bakarrik, lasai. Alegazioi erantzuna bidali ahal izateko akta onartua behar izaten dugu edo ez du zertan? Ez, bale. Eta ez dezu oraindik erantzun hori jaso. Begiratuko dugu aberrun da hon, baino berez denboraz ailatua beharko luke. Akaso gaur zela, gaur itxi eta gero ondoren. Ez, gauza da akta emategeko bai, akta onartu egin behar degulako, baino onartua dago puntua beha bai dago onartua. Orduan, berez, iritsi bat zitzaizun, begiratuko du zergatik hemen luzatu da beste, eta lehenbailen iritsi arazeko zaizu. Eta batzordeko aktai dagokionez, zuek egon zinaten batzordeko akta urrengo batzordan onartu genuen, orduan horiek ja posible da ere. Bai, bale. Honekin bai orduan, gaurko osoko bulkurai bukaera emango jau, eta hemendik hilabete barru ekainean ikusiko dugu. Eskerrik asko.